Caritas Gipuzkoak erakundearen lehen kanpainan etxebizitzaren gaia oso aintzat hartu du, eta bide batez Omarra aurkeztu digu, kale gorrian zegoen pertsona. Gaur egun Caritasi esker ametsak eta itxaropena dituen herritarra. Egun hauetan, Zumarragako Antioko baseliza aparteko gertera baten erdigunea da. Eguzki argia leiho batetik sartu eta Ama Berjina arriztatzen du. Gure webgunean, baselizaren inguruko argazki erakusketa baten informazio duzu eskura. Borja Prieto Esnaolak seminarioan apaiz gisa egin zuen zin Giro Goxo eta Bilduan Fernando Prado Gotzaina eta Mikel Aranguren bikario nagusia bertan zirela. Borja Prieto Esnaola datorren igandean irailako 29 Urretxuko Turseko San Martin parrokian apaiztuko da. Deustuko Unibertsitateko Donostiako kampuseko ikasturte hasierako ekitaldian, Fernando Gotzainak Espiritu Santuaren meza gidatu zuen. Ikasleak amets egitera animatu zituen, era horretan euren bizitza ibilbidea idatzi dezaten.